Egunon guztioi, gaurko honetan Lekeitiotik astelehenean hemen izan ginen Euskadiko txapelketaren emanaldia uste dute gustagarri izango zela zuentzat guztiontzat, gu behintzat gotzatu ederra hartu genuen, eta gaur berriz ere hementxe gara, gaurko honetan Euskotren eta Euskolabelietako jardunaldia izango dugu hemen, eta lehenengo komentarioa itxasoaren egoerari buruz, naturak ekarritakoari buruz. Ibon Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, astelehenean bikain, gozatu genuen, gaur estropada goi mailakoa izango dela ez dut zalantza izpirik, baina baldintza ezberdinak dira. Eta tartean gainera, mare aldaketa ere bai, horrezko txandaren aurretik. Hori da, nik ere ez dauka zalantzarik goi mailako estropada ikusiko ditugula pentsatzo bertan zer ikusi genuen. Baldintzak guztiz ezberdinak, eta bi osagai aipatuko ditut bat, haizea astelehenean hemen Santiago egunarekin mendebala zen eta alde handiak izan ziren laugarren kalea denik eta egorarik txarrenean ibili zen. Gaur Zainazio egunarekin aldatu egin da haizea, mendebalik ez dago, iparra sartu da, iparrekialdeko ikuturarekin, eta haize honek normalean kaleen arteko desberdintasunak berdindu egiten ditu. Hori batetik eta bestetik 46ko koefizientearekin izan ginen, astelehenean igo eginda, eta ondo esan duzun moduan, urak buelta hartuko du txandak jokoan direla, eta iruditzen zait, beti bezala itxasuan, izango dira aldeak eta zer komentatu eta izango direla. Asmatu edo ez, gero ikusiko dugu, baina izango da gaur ere zerbait ere. Dudarik gabe, bueno, lehenik eta behingoz Euskalmet eta Asti erakundeen eskutik eta Ibon Gaztañazpiren komentarioekin, hementxe duzue estropada eremuari buruzko datu sorta. Hauxe ba, gaurko marearen grafikoa, orain ikusko dugu, ara, noiz izan den itsasgora, 7:00 eta ordu batak 5 gutxitan izango da itsasbera, beraz, gauza garrantzitsua, txandak jokoan direla, urak buelta emango du, eta ez dezagun ahaztu urak bizitzen ari direla, koefizientea ere badatorrela, gora, 76koa, eta beraz alde horretatik, iruditzen zait, korronteak gaur, indar eta tiro handia izango duela, eta bestetik, batimetria, hemen ongi ezagutzen duguna, ara, barruko balizetan, 9 metro, lehenbiziko kaleak, laugarrengo kalean beti ondo gehiago, 12 metro, kanpo kaldean ere, joera bera, 16 metro, lehenbiziko balizak, laugarrenean 22 eta estropada eremuaren erdikaldean garrantzitsua, lehenbizikoak 15 metro, eta hor, laugarren kalean dagoen urpeko kale kanal zera hori. Hor, korronte handiagoa izaten da normalean. Ara, nola sartzen den, hemen olatua, aztikoek aurten, erakutsi digutena, gaur 0,8 metroko olatuak, bataz beste, hemen lehenbiziko irterakunean eta metro batera iritsiko direnak eta ekarrialdiarekin handiagoak eta kanpoko balizetan olatuek altuera normala den bezala gutxixeagoa izango dute. Metro azpitik 0,8 metro inguruko altura, beraz olatuek kanpoko balizaren gune horretan. Bueno, haizeari buruz, hemen daukagu informazioa, momentuan ipar-ekialdetik, eta Ibon Gaztañazpi ikusi egin beharko da gero, goiz aurrera doa neurrian, eta batipat mare aldaketarekin eta zerbait mugitzen den eta aldaketaren bat izango da. Batez ere, ea indarrak, zer egiten duen haizeak normalean mare aldaketarekin, eta urte gara jontan, da haize klasea bekin, haizeak, bueno, tiro gehiago hartzen du, indar gehiago hartzen du, baina iruditzen zait, norabidea horixe izango dela, orain ikusi dugun, ekialdeko ikutu honekin izango dela izan. Goiz aurrera doa neurrian eta gizonezkoen horrezko txandaren bueltan hor behar bada izango dugu nobedaderen bat. Bueno, bagoaz uretara, Sara Gandara lankidea agurtu behar dugu. Egunon, Sara, nola aurkitu dituzu gaur gure kirolariak, gure protagonistak, aurrera? Egunon, Mikel, Ibon eta ikusentzule ba. Nola aurkitu ditudan? Egia zan, askok eta askok esan digute nekatuta, atzoko estropada gogorra izan zelako, baina bueno, beste jardunaldi bati ekiteko gogotsu, bezain prest daudela. Egia zan, itxasoan gaude, eta asteleneko baldintzekin alderatuta, gaur bareago dagoela itxasoa zan daiteke, baina trapaia dago, trapaia eta mugitua dago. Baina, bueno, mentxe daude dagoeneko arraunlariak, beroketa ariketak egiten, bereziki Euskotren Ligako lau traineruak, baina baita Euskolabeligako lehendabiziko txandako batzuk ere, Gurutze Gorriko lankideak hemen daude, eta dena dago prest, gaurko Lekeitioko estropada honi ekiteko. Haizea aipatu duzue, bai, eta ni hemen nago nire anemometroarekin, batzuetan neurketa batzuk egiten ditut, eta oraintxe bertan, 8-9 kilometro orduko abiaduran dago, baina ufada batzuk ere bortitzagoak izan dira, 12 kilometro orduko ingurukoak ere, bai. Ikusteke dago, haizeak zer egingo duen goizak aurrera egin ala, baina esan dakoa, hementxe beroketa ariketak egiten traineruak, eta protagonistekin gerozeago hitz egiteko aukera izango dugu, baina goizean ere eurekin hitz egiteko abagunea izan dugu,
eta hauze kontatu digutena. Egia esan gogotsu ez, saio ongera, iristea estropada ere montara, beti entrenatzen, iritsi da ez, eta horrek sortzen duna da, estimulu berri bat arraunlarientzat, denoi gustatzaigu etxeko estropada ondo egitea, eta horrek sortzen du tentsio puntu bat ez. Askotan tentsio horrek ez du laguntzen, orduan, nola eramaten dugun estimulu berri hori, emaitzon ateratzeko. Noski, beste toki batean, noski nahi gendula egon. Egia esan ez gabiz gustora arraunean, egun batean bategatik, beste egun batean beste bategatik, eta ez dugu lortzen puntutxo hori, eta biak jarritzen dugu. Ekin garbi dago, irabazteko helburuekin ez, eta urte guztia hortan gabiz. Beak azkarrago hobeto egiten nahi da momentu honetan gauzak, eta 6 puntu honi indoz ez. Guk hurbiltzen nahi geha, saiatzen nahi geha, ni uste egunetik eta estropatik estropa aurrak heldu gehala, taldeak eta konfientzak egiok ikusten dut, eta bajoaldi joi matea jogu buelta man jogula, eta atzoko estropakin oso gustora gatu ginen, arranketa eta sentido onbilarekin. Eta gaur espero dut, hori egitea ez, hori pauso bat betan matea, eta kapaz gan irabaztea, mantentzea difentzia hau, hor gatzea, 3 puntuekin, eta, hemendik aurrera ikusko ez, kanpo zailak heldu dira, itxaso heldu da, ezango txugu gure aukerak handik buelta mateko, tartiak gehiago zabaltzeko hori jok ez, baina uste, sentido ondo gaudet, moraki ondo gaudet, eta gogotxo irazteko eta gauzak ondo egiteko. Bai, posik egiten ari geran lanakin, baina egia da aurkarik hor gertu ditugula, eta saiatu berdeu gure mailik onena mantentzen. Bestela, arazok izango ditugulako. Gaur berriz ere estropa eremu polit bat, iruditzen zait guri ondo datorkigun estropa eremu bat dela, eta saiatu berdeu galik eta etekin gehien ateratzen. Hortxe gure protagonistak, entrenatzaileak nolabait atariko iritzi hori zuen ganatzen, eta az gaitezen buru belarri gaurko emakumeen lehiarekin Euskotren ligako 14. jardunaldia eta Euskotren bandera jokoan. Hori da lidertza 26 punturekin eta 5 jardunalditan izan da azkarrena Donostiarra Lagunakek 3 puntu gutxiago, 23, Donostiarrak 12 eta Tolosaldeak 9. Eta begira, balizetan hor banderatxoak bitin badea mugitzen. Ekialdeko ikutuarekin, Mikel, garbi ikusten da. 14 kilometro orduko une honetan, anemometoa markatzen diguna, eta baita ere guretan dugun buiari esker, metro erditi pasatxo, 0,6 metro, eta periodoa labur xamarra 5 segunduren bueltako. Guazen eskifaiekin eta lehen kaletik Donostiarra dugu, eta Donostiarrari dagokionez albistea berriz ere, atzo bezalaxe, ondiz leku barri, hanketik arituko dela, Istriborretik. Hori da, eta Mikel, begira, bi arraunlari sartu ditu, atzo arraunin gabeak, oian elabaien eta magipui, baina tantza ikeragarria eta atzoko eskifaiarekin alderatuta, 13 tiraliarietatik, 3 bakarrik errepikatzen dute, ondiz leku barri, aizia zaezek, eta alaitz olar. Joan Mari Etxabek, Arraun Lagunak elkarteko prestatzaileak, atxedena eman dioan Peskadorri eta Laura Jaramillo arituko da hanketik gaur Lugainene ontzian. Eta beste aldaketa, estriborrean, bigarrena, Kristina Simoe sartu da, 5. tosta estriborrean, Alejandra Ríos, ekarri 3. tostara, eta gaur lehorrean geratu dena, Naiara Martin. Bai, hain zuzen Kristina Simoez, jaiotaz Galiziara, baina arrobikoa hemen hasi baitzen arraunean. Goazen 3. kalera, Tolosaldean, aipatzekoa patroi lanetan, amundaren dugula juvenila. Hori da, eta beste bi aldaketa ere egin ditu, Ramon Erostarbek, biak 5. tostan, Baborrean, Neurkia, eta Estriborrean, Magi Urdanpileta, Iratik Gurutxarri eta Malen Oiartzabal, lehorren. Ondo, eta 4. kaletik hori jo, eta, bada, hor aldaketatxo pare bat aipagarria, eta orotara gehiago ere bai, baina alde batetik berezi hartua, Zumuai Arraunekatetik fitxatutakoa gaur, Istriborren arituko da, eta, beste mugimendu batzuk, nik uste dut atzo lortutako garaipenak ere ematen diola bidea horretarako Patxi Frantzesek. Errotazioen errota martxan, eta gaur pentsa, Patxi Frantzesek 5 aldaketa egin ditu, Baborrean sartu direnak, 2. tostan Edituranga, 3. Uxue Urra, eta espaldan Elena Merino, eta Estriborreko bi aldaketak, 4. eta 5. tostetan,
alain beretzi hartu batetik, eta beti bezala, Mati Alkain, beti bezala, gehienetan hor txarira bosgarren tostan, gaur ere, aiarra hor. Atxedena ubinaren zat, eta, bueno, bestetik aipatu behar da, June Aranbarri, arazo fisikoak ondo gaindituta izango dela, asteburu honetan, hortxe dugulako berriz ere bietan lanean, eta, bueno, horrek esan nahi du, emakumea badagoela, sendo eta estropada asko pilatzeko modu. Euskadiko txapelketan ere antzen. Hementxe. Bestea, Miguel, aipatu ez duguna, bueno, marea aipatu dugu, baina ordu batak inguruan izango da, ordu ofiziala ordu bata bost gutxi, bai. Eta itxas berara hurbiltzen ari garen neurrian, olatuak altuera berekoak bai, baina gehiago arrotuko dira. Batez ere hemen, zero kalean, lehenbiziko kalean, eta. Ontziak kokatzen ari dira, gogoratu lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Donostia Arraulagunak, hauek biak prest, hirugarrengoan oraindik kokatzen Tolosaldea, eta laugarren kaletik hori jo, oraindikan ontzia, bueno, estriborrerako norabidean orantxe ari dira, gehiago zuzentzen, eta laizter izango ditugu lanari ekiteko modu. Kaleen inguruan, zer esango du, hemen Lekeition, niretzat ongi merezitako fama oso txarra duela laugarrena. Aipatu dugu baldintzak ez direla astelenekoak, ez da gutxia horik ere, baina normalean korronte gehiago izaten du. Ara, etailea zorrotz. Zorrotz, mehatxuka. Kasu egin, bestela, bandera urdina. Eta bi urdinekin 3 segunduko zigorra. Arraunek askatu egin du ez da txabira. Enfilazioa galdu dute. Kokatu egin behar berriz. Olatu handirik ez dago, baina justu hortxe, irterako hortan, serie txotxiki bat etorri eta horretxek mugitu arazi ditu. Eta behin olatuak, edo haizeak, baina kasu honetan olatuak izan da, enfilazioak galdu arazten duenean patroiari, honena horixe, askatu albaldin badu eta berriro sartzen. Eta sartzeko beti, olatuari eta haizeari alden neurrian behintzat, branka erakutsi. Ea ba. Gogoratu, Oriok 26 puntu ditu, liderra da, Donostia Arraulagunakek 23. Gaurkoa, 8. jardunaldia da, hortara 14 dira, Zarauzko Ikurreinarekin amaituko da Euskotren Ligaren 14. edizioa. Venga, Raun, vamos, venga, Nizka. Epaileak azkar ibiltzeko, agindua Arraulagunaki. Baborretik, barkatu estriborretik sartzen saiatzen ari da Astudillo, eta orain uste dut baborretik saiatuko da, hori da. Baborretik, bai, baliza baborretik utzi da, hori da. Bueno, estriborretik utziko du, baina, EAP-a egin da. Egin gainera etorrita. Orain ez da txartu. Hortxe. Bueno, batida batean ematen du pronto izango direla. Semaforoa keinukari dugu. Estropadaremo garbi. Eta badoaz. Begira Arraunen enfilazioa, Nik uste dut enfilatu gabe zegoela. Azkar bota du gero, epaile? Bai. Eta orain zuzentzen, bai. Azkar egin nire uste. Momentu honetan, ipar ekialdeko haizea dugu, 12 kilometro orduko. Eta ea ba, nola moldatzen diren hemen, Donostiarra eta Orio, hasiera honetan, minutu erdia eta aurretik kokatuta. Segundutxo batera, Arraulagunak, hor ikusten duzu informazioa beti bezala goiko lehioan. Tolosaldea 2 segundu galduta, azkarregi. Baina, hau hasiera izaten da eta badago denbora. Orio bere lana egiten, 4. kaletik. Orain marea beruz doala. 34 pala terdian, 34 eskasean Orio.
irtera iruditu zen, zelebrea. Tolosaldea eta Arraun Lagunak era bat Franka Escriborrerantz jarrita, iruditzen zait denbora gehiago hartu behar zuela epaileak. Tolosaldea jadanik ontzi bateko atzerapena darama. Tolosaldearen alde esan behar da estropada askotan lehiakor mantentzen dela eta Donostiarari aurre hartzea zer den ere badakiela, ez? Eta orduan horrek gero playoffera joatea tokatzen baldin bada ere beste sasoi puntu bat eta beste konfiantza bat ekarriko dio Parellari. Aizan ezagun ligan Hondarribiak 73 puntu ditu, Ibaikak bat gutxiago, baina errenta handia dute Deusturen aurretik. Deustu hirugarrena da 75ekin. Lehenengo biak automatikoki joango dira gora, eta momentu honetan Deustu playoffera Zumaia laugarrena urrutiago dago 53ekin. Eta Galizian beste horren beste gertatzen da, igoera matematikoari begira. Kabo da lidera 71 punturekin, Txapela 58, baina hirugarren postua playoffeko hori dantzan ari da, eta dantzan dugu hor tiran eta Akabana eta Mugardosek elkarlanean osatutako traineruen artean dago 54 punturekin. Eta Orio estropada eusten ari da. Laugarren kaleak eta giro klase honekin hor joateko ez da txarra. Korronte asko du, batez ere gero, buelta hartu eta hor geratzen da askota, olagarroak helduta bezala kateatuta. Bueno, errenta honekin baldin badoa, buelta egin da momentuan izango da. Keragarria denei. Bai. Berriro aipatu hor korronte gehiago, batez ere joateko. Orain gauza garrantzitsua Torioren alde. Buelta hartu eta Tolosaldeari kalea hartzeko aukera. Kalea libre, bai. 6 segundo, Gidoi hau ezagutzen dugu, Bazen ba, hori jotarrekin hor. Eta beta! Fuka! Bota Escribor! Fuka zea! Escriborrei. Fuka bai! Hogeita mairu palaterdian, 34 azpitik. Ane Arruti eta Jule Aranbarri erritmoa markatuz. Bi traineru, errenta handia Arraun Lagunaki. Donostiarari 3, Tolosaldeari 10 segundo. Txikitzen ari da, txanda, Txikitzen ari da. Eta errenta zabaltzen joango da benik, Balizara heldu aurretik beste 100 metro eder dituzte hor. Hor tarte handia ikusten du Tolosaldea eta Orioren artean, gustura ikusiko nuke Orion onda bilen, behar bada korrontaren bila 5. kalean, Itekena da. Bai. Hala, iruditzen zait. Zabalera joan da, ez da, Mikel? Bai. Hor, gainera, ikusi non dagoen kokatuta, olatuan eurtzeko dugun buia, eta harren pareraino, da noski, Marinelek buia jartzen dutenean, ez dute kale barruan jartzen, baizik eta estropada eremuaren ertzean, baina kanpotik. Eta orain begira, Tolosaldea, Donostiarraren gainera etorri da. Apaldore egota, Tolosaldeako patroia mondaren. Segundu bat gehiago. Orio lasai, oso modu egokian ari da. Egurra ateratzen ari da lehenbiziko luze honetan. Bat dagoeneko nahi eta Agirre pixkanaka. Baborra bilatzen. Maniobra ona, hori jotarrek egindako luze honetan. Eta tarte handia, Karagarria, traineru. Denboraldi honetan luze batean ikusi dugun handiena bai. Bai. Nesken lehiari dagokio. Hogeita mairu palaterdian. Orain txabiztua. Ondua, Biki Piñeiro. Arazori gabe. 5 eta 20. Hor, bakarren bate pentsalezake, Zabaltxo hartu duela, eta behar bada baina korronteak etiratzen duelako. Begira, Arraun ere joan eginda, 2tik 2, 3tik 3, beira Tolosaldean nora. Tolosalde askoz gehiago. Bai. 5 eta 30 Arraun Lagunak entzat. Mikel, behar bada Donostiarrak ez duen, korronteak 4ak tira ditu. Eta izea ere, bai. Tolosaldean 5 eta 35 eta Donostiarari ere beste horren beste hartu dio. Ziabo ganberaz 9 segundo, orain 11. Oriok Arraun Lagunak.
Begira, Tolosaldeko patroia laguntza eskatzen. Hortxe, estriborrankekoari. Eta berriz ere, Tolosaldea eta Donostiarraren arteko lehia dugu 3. postuaren bila. Olatu biziak izango dituzte orain, Begira, traineru horiek. Aldapa bera, olatuan horio. Begira, Nadeta Agirreren. ¡Guasen a disputar! ¡Atrás! ¡Ay! ¡Atrás! Piraguazaleak ere bai, Estropada eremuaren hor kanpokalde horretan. ¡Atrás! ¡Bota estribor! ¡Allí! ¡Bota pixka! ¡Ahora! ¡Atrás! Uiak neurtzen dizkigun olatu horiek metro erditik pasatxo une honetan. Begira hortxe, 3 traineruak. Kale batean ia, Bai, hori etorri da, Orio Fiskalak estriborrera. Arraun lagunak ere bai, lehen kalearen ertzean da, eta Tolosaldea, bigarren kaletik. Hor, Tolosaldea eta Donostiarraren artean argi, Hor, arraunera bat estriborrera iruditzen zait, eta hor, margenik gabe geratzen ari dena Donostiarra. Lehenbiziko kalea baldintza hauetan, ez zait gustatzen Mikel. Hobe, bigarrenetik. Bai, nahiago nik. Margen gehiago bezala, Eta lehen ere ipatu dugu, Iparrekialdeko haize honek normalean, estropada eremu gehienetan, baldintzak berdindu egiten dituela. 12 segundutan hor da, Orio, errentagerraren jabe. Tolosalde ongi da, torrorain, Poparean. 4 segundu batera dizkio, Donostiarrari. Begira, Arraunek ere olaturen bat hartu du, nonbait. 9 segundora jetxi da une batez tartea. 3. posturako honek konfiantza emango dio Tolosaldeari eta Amondarain patroi gazteari ere bai. Arraun lagunak segundu batzuk errekuperatuta, 12 ere joan da, maniobra ostean zulo hori, eta orain 9 segundutakoa da. Eta Orio kaleari eusten, 3. etorri da, eta orain iruditzen zait, Nadetek ez duela erabaki, erabat estriborrera joatea. Arraunek beste segundutxo bat jandio. Lau errekuperatu bizu, une batean arraun lagunakek hori. Arraunen maniobra ulergarria da, Oriok errenta handia du, eta hori kudeatzeko aukera ere bai. Eta istriborrera bukaeran jotzeko ere bai. Beraz, hor da, baina, 7 segundura jetxi da. Mira, Hogeita malau paladan. Eta Tolosaldea eta Donostiarraren arteko koska ere, handia, Donostiarra lehen kalearen jabea da, eta begira, Tolosaldea, 3. lehorraldera etorrita, zein ongi ari den bigarren luze honetan. Ze enfilazio ezberdinak, begirat, Donostiarra lehenbiziko kaletik, kalea galdu talegia, enfilazioa bilatu ezinik. Tolosaldea, eta 8 segundu arraun laguna jadeni lehen kalera garbi sartuta, baina orain tartea egonkortu eginda. Hor kanpokaldean jandizkio segundo batzuk, baina orain hortxe geratu da, 8 segundotan. Bueno, deigarria edo, komentatzeko bentsat hori horrena, segituan etorri dela estriborrera, eta orain erabaki duela Nadeta Agirrek, Apatxi frantzesek edo diek batera, kaleari ustea. 9 segundoko tartea zuen Oriok maniobra garaian, kanpoko balitzetan, handitu da, eta orain 8an egonkortu da. Olatua. Hogeita malau pala terdian, olatuan gehiago. Baina Orio tarrentzat, rotazioak egin eta ala eta guztiz ere estropada horrela kudeatzea, lehen luzetik joan errenta hartu, egia zan hori oso lagungarri da. Taldearen nolabait postasun hori eta guztien parte hartze hori indartzea hori funtseskoa da. Banak sentitzea, partaide denak dira, noski, baina bandera astintzeko aukera ere guztiek izatea. Begira, iki baborretik, Ematen du Tolosaldeak ere eutxi egingo diola, Donostiarrarekin duen lehia horretan, ematen du aurretik zartuko direla Tolosak. Beko gerra hori ere, bizi geratuko zaigu ba. Puntu bat errekuperatuta, 2 puntuko koska izango da hor. Kaleari ekin dio Nadeta Agirrek. Bai. 7 segundu. Hori izan da orain arteko laia. Bera, hori murriztea, ezinezkoa izan da
Arraun Lagunak entzat. Lehen luzean erabaki du Oriok gaurko garaipena, Euskotren bandera eta lidertza ere sendotuko du 6. garaipena. Ez da txantxetakoa 8 estropada jokatu, 6 irabazi. Bai Orio! 11 minutu eta 13 segundu. Hemen da Arraun Lagunak. Estropadaren finkatzen duen buiaren ondotik. 0 kalera garrita. 9 segundo gehiago 11 eta 22. Bikain Tolosaldea. Bai Tolosaldea orain. 17 segundura. Erostarbe prestatutako emakumeak 11 eta 20 eta hemen Donostiarra. Bai Donostiarra. 26 segundoko atzerapenarekin. 11 minutu eta 29 segundo Donostiarrentza. Eta postasun handia Oriotarren artean, begira hor txopaldeko danak bat eginik. Batzuk lesioa gaindituta hor direlako, beste batzuk goin bailan ari direlako. Hor aukera aprobetxatu dutenak ere badira gaurko egun honetan. Eta honek urrengo egunetan lanean jarraitzeko taldea auspotu egingo du, ez dago zalantzari. Beste ezten bat, astelenean ere hemen ziren talaugarrenetik, baina beste urte batekin joan ziren etxera, guztura asko gau. Estropada eremuak ere beste baldintza batzu zituen. Maniobra gustatu zen, Mikel. 13 eta 40. Kanporantz, nabarmen estriborrera joan. Bigarren Arraun Lagunak 11 eta 22. Hirugarren Tolosaldea 11 eta 30. Eta laugarren Donostiarra 11 eta 29. Eta Tolosaldeako gazte hauentzat behar bada gaurkoa oso nolabait pozgarria izango den estropada, hausnarketa garaian eta diot, kontutan hartu oraindik itsasoko estropada falta direla denak, falta diren denak. Beste 6. Eta badago, aukera matematiko bat, eta... Bi puntura dauzkate. Hor dago, eta atzo eta gaur Donostiarrari aurre hartuta. Ja, Tolosaldea asteburu honetatik oso indar berrituta atera da. Oso gainera. Oriotarrak hor, eta Nadeta Agirretanak zoriontzen ari da. Eta zoriondu eta gero joango dira, saria jasotzera. Eta prest dute gure lankideek Oriotarren azken txampa hori, garailen azken alegina. Oriotarren posa, eta guazen orain Sara Gandararen eskutik protagonisten bila. Aurrera. Itxaso azko nobietarekin hau hemen, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, 6. garaipena, gaur gainera hasita bere ala estropadaren buruan, dana ondo, ateatzen nahi zaio hori ez da. Bueno, estropada juten egia, eta bueno, estropada bakoitzea momentu hobeixok eta ez zainonak eukitzen egia. Eta bueno, egia esan, noengo zuentzat, bandera gure aldero dia seguro hontan, da gusto. Konta iguzu estropadaren inguruan, nola sentitu zareten barruan? Bueno, hasieran beroketan pixka eta arraunketa hartziak kosten zaigu, eta egia esan lehenengo largua beroketakin alderatuta nahiko nata zaigu. Gero bai egia esan buelta hartu deunean, prezipitazio pixka esamatu dugu arraunketan, eta bueno, ez gain eroso sentitu, baina bentaja eustia, hobentzat beste guri ez aurreatzea lortu dugu, ze gerturatu jala ikuste genuen.
eta horrekin, bueno, pentsa bandera gure aldera da. Laugarren kalea tokatu zaizuenean, ze pentsatu duzue? Bueno, horten egia esan laugarrengo kalia behin baino gehietan tokatu zaigu. Eta, bueno, azkenian, arantzak entzeko netorri zaigu, ez? Lekeition, baita ere laugarren kalia, eta, bueno, gaurkoan bandera guk eskuratu du. Hori galdetu behar nizun, zenbat aldatu daitezkeen gauzak 6 egunen bueltan, ez? Euskadiko txapelketan kale, gaur, hobeto xeago. Bai, azkenean lehen esan ere bezala, estropadan, eta batez olako itxasotan, zaila da dana ondo ateatzia, eta aldan momentu gehienak eukitzen aprobetxatu behar dugu. Gaur, ematen ez beste baino gehixu asmatu dugu, edo behintzat, ez dakit, atzo baino erosago sentitu garra honean, eta horrek ondo etorritzeko. Azkena, eta lidertza sendotuz gainera? Bai, gure helburua hori izan ez, pixka bat azkenian tartea onditzea, lortu dugu eta gustago horrekin. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko zei. Itxaso asko nobieta, zailkapena aipatuta, 4 puntu eder hori jok Donostia Arraun Lagunaki, hemen gaurkoa lehenengoz. 11 eta 12 hori oren denbora, Arraun Lagunakek 11 eta 22, 9 segundu irutraineruko koska, Tolosalde 3, 11 eta 30 eta 11 eta 39rekin Donostiarra. Eta puntuei dagokienez, elkapen nagusia horrelaxe da, Orioko 30, garaipenak 6 jardunalditan, Donostia Arraun Lagunakek 26, 2 garaipen, Donostiarak 13 eta Tolosaldeak 11. Beraz, erne, bekalde horretan, falta diren 6 estropadetan, oraindik burruka haundia izango dugu eta. Badoa Zoriotarrak, agintarien ontzira hurbiltzen. Esan dezagun Nadet Agirrerentzat gaurko usta edo arrantza zoragarri izan dela. Nadet Agirrek 4 puntu bildu bai ditu, patroien zailkapenari begira. Amondaren Gazteari 3, Andrea Estudiok 2 eta Nerea Perezek 1. Eta EITB saria lortzeko zailkapen nagusian, gure 40. urte hurrena ospatzeko, badakizue aurten, sari benezia hortxe dugula, eta Nadet Agirrek errenta hartu du 23 puntu ditu, hain zuzen Nerea Perez gaur zailkapeneko azkena izan delako. Nerea Perez 20rekin geratzen da, Andrea Estudiok 19, eta Tolosaren artean, Amondaren Gazteak 7 ditu, gero bere taldekideak, Sorozabal eta Barriuso, eta azken tokian, estropada gutxien eginda, Natalia Tubio, Donostiarrak duen bigarren patroia Galiziarra bera. Goitik argitzen liga, Mikel, beti 2 puntuan eta liga azterako 2 hautagai nagusi genituen, Arraun Lagunak eta Orio eta Arraun Lagunak, eta liga oso ongi bideratua darama Orioko taldeak. 6 estropada falta, 4 puntu, garaipen kopuruan ere tartea. Oriotarrak badoaz, poliki, ardura dunen ontzira. Bueno, saribarak eta azkarrago izango da. Dena bilduko baitu Nadete, atzo bezala xe. Sari denak. Plastikoak ere bai. Eta Euskotren bandera, 3. aldiz irabazi du hemen Oriok, 2019, 20 eta 22. Joan zen urtean Donostiarra izan zen garaile, aldaketa ederra, Joan zen urtean garaile, aurten azkena. Palmaresean goian Zumaiak 3 garaipen ditu, eta San Juanek beste 3. Euskotren bandera ibiltariare izan da, ez da beti herri bakar batean jokatzen. Eta egia zan, gaurkoaren ostean modu bikainean bideratu du aurtengo ligako garaipen hori jok. Hori jok liga 2 aldiz irabazi du, 2019 eta 2020an, eta 3. hurbilago dute, esan daiteke oso hurbil dutela. Eta aurtengo 8 estropadak ikusita esango nuke Orio bere mailatik behera, lehenbiziko erlojupekoan bakarrik egon dela. Gero Arraunek irabazi dituen 2etan ere, hortxe bere maila emanez, lehenbiziko erlojupeko horretan iruditzen zait hor urduritasunak edo antxetateak edo hankapean hartu zuela Agirreren taldea, eta orain beti berea ematen dira. Euskadiko txapelketan ere ez zuten estropada txarrek.
Orduan kalen arteko diferentzia nabarmenagoa izan zen eta... Beste txanda batean ere bai. Itxaso Azkonobi eta berak ere esan du, eta gero haizea eta... Eta era berean esango nuke, Mikel, gaur Arraunek ez duela niretzat atzoko mailarik edo astelneko mailarik eman. Irtera ere hain celebre izan da. Hain izan da celebre irtera. Ze bat ere gustatu. Kokatze prozesua bera ere, oso naturala espada, horregia sortzen du tentsio bat kirolarien arte. Eite beren elastikoarekin, Nade eta Agirre. Patrorik honenaren saria, hortxe, bilduko du, hala ere, zailkapen hau, oraindik orekatua dago, zailkapen nagusia baino gehiago. Lideraren elastikoarekin, Nade eta Agirre, eta orain beste sariak, eta azkenik bandera, Euskotren bandera. Hase herriparra, pei horretan, Aposta bete-betekoa. Berak badaki, eta taldekide guztiek badakite, eta aurkariek ere bai, asteburu honetan bi estropadak irabazita, Orioren aurrera pausua oso handia izan dela, ia erraldoiaren pausua. Aipatu genuen, bajak ere izan dituela Oriok, pasaren urteko taldeko 6, erronari ikusi dutela. Eta asmatu egin dute, ekarri dituztenak ekarrita, eta gero atzo esan genuena. Hola baitere osagai honak behar dira otarra egiteko, baina gero artezauaren eskua ere garrantzitsua da. Urte betean ez da erraz. Hemen ba. Loli de Juanek eman dio, Euskotrenen izenean bandera. Nadet Agirreri. Aldarte honean kirolariak. Festa giroa eta harrera polita izango dute. Herrian arratsaldea. Eta garaipen honekin, historikoan ere, urte asterako San Juan zen. Eta Orio berdin zen, eta martxa honetan, horre buruan ere jar daiteke. Alegia, Euskotren Ligako historian, garaipenik gehien pilatu dituen taldeen zerrenda horretan. Bai, Arraunak altxa, endola esan den, Arraunak altxako ditugu. Gauza fundamentuz, bai. Usadioak errespetatu. Hau zoragarri da, bintzat. Gora Arraunak! Zorionak, Oriotarrei, Garantxe gaur Lekeition, Euskotren bandera irabazi dute gaur hemen, eta lidertza sendotu dute, 6 estropada falta dira, baina aurtengo liga irabazteko pausu oso handia eman dute. Iragarkientzat tarte txiki bat, eta berehala gatoz jarraian Euskolabel ligari dagokion lehiarekin.